Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, egungo egoera nola bizi duten ezagutzeko Leire, Javierito eta Iker ostalariekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabideen azalak ikusiko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusia, Nafarroak berme judizialarekin murrizketa berriak hasi dituela da, kutsatuen zifra errekorra erregistratu duen egun berean. Horretaz gain, Amaia kalea 2 bideetara itzuliko litzatekeela jakinarazten du, baina autobus errairik gabe. Bestalde, Kasadok hitzaldia UPNek boxi egindako keinuekin nabarmentzen duela aipatzen du azalonek. Gainera, osasunaren mendeurrenaren harira, hipnoa zuzenean estadioan estreinatuko dela azpimarratzen du, eta bukatzeko Oier Sanjurjo kapitainari eskaintzen dio tartea. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak ospitale sarea tenkatzen duten Nafarroako 330 ospitaleratuak azpimarratzen ditu. Eta horietako 54 ziuetan daudela jakinarazten du. Argazkian berriro ere kale hutsak irudikatzen ditu. Horretaz gain, Kasadok, boxi, zentsura mozioan danbateko bat eman diola nabarmentzen du. Gai aldatuz, esleipendunak arrakastarik gabe superser zaharraren orubearen merkataritza erabilera handitzeko eskatu duela aipatzen du azalonek. Bestalde, Espainia osoan etxeratze agindu bati buruzko erabakia atzeratu egin dela jakinarazten du. Eta azkenik, osasunaren mendeurrenarekin lotuta, lehiendek beren pasio gorritxoari buruz hitz egiten dute gaurko egunkari honetan. Gararekin jarraituko dugu. Albiste nagusia eremu gorriak areagotzen direla eta neurri gehiago hartzera behartzen dutela da. Gainera, Iruñako egoeraren inguruko kronika ere jasotzen du. Horretaz gain, COVID-aren aurkako farmakoaren inguruko erreportaia eskaintzen du gaurko garak. Bestalde, Mujika Uruguaiko presidente ohiari eskaintzen dio tartea azalean, eta beste erreportai bat ere iragartzen du Estatu Batuetako ezkerrari buruzkoa. Kiroletan, Realak Rijekan azken asperenean irabazi duela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Asier Aginako preso ohia hil dela ere aipatzen du. Berriaren txanda da orain. Albiste nagusia iparraldean etxeratze agindua ezarriko dutela da, eta hegoaldean oraingoz ez. Horretaz gain, Asier Aginako preso ohia minbiziaren ondorioz hil dela jasotzen du berriak. Bestalde, gaur Donostian 5. zinetika jaialdia hasiko dutela nabarmentzen du. Gai aldatuz, Saad Hariri 3. aldiz Libanoko lehen ministro hautatu dutela jakinarazten du. Horretaz gain, migratzaileen karabanen ondorena ere aztertzen du gaurko berriak. Eta amaitzeko, kiroletan, Realak Europa Ligako lehenengo partida azken txanpan irabazi duela aipatzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, eskuhartze sozialaren sektorea bihar hitzarmenaren negoziatketaren blokeoaren aurka mobilizatuko dela da. Eta horretaz gain, azken orduetan Nafarroak 456 positibo erregistratu dituela ere azpimarratzen du komunikabide honek. Iruñako albisteekin bukatuko dugu. Iruñean, Nafarroa etorbideak oinezkoen pasabide semaforoduna izanen du, Felix Uarte plazaren aurrean, unibertsitateko kampusean oinezkoen mugikortasuna sustatzeko. Oinezkoen pasabide berria Gazteluko plaza Nafarroako unibertsitateko kampusarekin lotzen duen oinezkoendako igarobidearen proiektuaren parte da. Jarduketa honek, batez ere, 3 helburu ditu. Etorbideko zirkulazioa baretzea. Beste urrats bat hiri elite handiagoa duen kalea bilakatzeko eta Iturramako bizilagunak Nafarroa etorbidean sartzea erraztea. Gaur egun sartzeko arriskuak baitituzte. Eta hiriaren erdigunea eta unibertsitateko kampusaren artean oinezkoen igarobidea sortzea ikasleen mugikortasuna errazteko. Eta aurre ikusten da pasabide berri hori urte bukaerarako martxan egon daitekeela. Gai aldatuz eta amaitzeko gaur egun Iruñeko udalaren animaliak hartzeko zentroko boxetan 17 txakur eta 20 katu inguru bizi direla jakinarazi dute. Eta kopuru horri gehitu behar zaizkiola iaz Milagrosan konfiskatuak izan ondoren toki horretan sartu zituzten katuak.
Zentroak 200 eta 300 txakur eta katu inguru jasotzen ditu, arraza, adin eta gaitasun desberdinetakoak. Bai bide publikoan, bai konfiskazioetan, etxegabetzeetan eta abarretan bildutakoak. Udal zerbitzuaren helburu bat da animaliek bigarren bizialdia edukitzea. Horregatik, zentroak herritarrek animaliak adoptatzeko zerbitzua zabalik mantentzen du, eta 2019 geroztik aldi baterako harrera modalitatea ere eskaintzen du. Adoptatu nahi dutenek horien argazkiak eta baita ezaugarrien deskribapenak ere udalaren webgunean kontsulta ditzakete. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laster izango duzue Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikusten jarraituko dugu. Gaur tenperatura jaitsi egingo da eta euria ere egingo du. Goizean zaparrada bakanen bat bota dezakean hemenka, batez ere goizean goiz, baina orokorrean aterrune luzeak izango ditugu. Eguerditik aurrera haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du, hodeiak ugarituko dira eta leku askotan euritara joko du, batez ere iparraldean. Gauean guztiz atertuko du eta hodeiak gutxitu egingo dira. Temperatura maksimoak 17-20 gradu artean ibiliko dira. Bihar, larunbatean giro eguzkitsua izango dugu. Zerua oskarbi egongo da ia egun osoan. Lehen orduetan laino edo lanbroa sor daiteke eta puntualki goi-hodei batzuk soilik agertuko dira. Hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura 20-21 gradu ingurura iritsiko da. Egunaren bigarren partean haizea indartuz joango da eta gauean bolada gogorrekin joko du. Eta bukatzeko, igandean giro euritsua izango dugu eta temperatura jaitsi egingo da. Goizaldean, hego-haizea ibiliko da oraindik eta giro epela izango da. Hodeiak pixkanaka ugarituz joango dira. Goizetik aurrera, haizea mendebaldetik finkatuko da eta fronte bat sartuko da.
Horrekin batera, euritara joko du eta temperatura dezente jaitsiko da. Ez da baztertzen egunaren bigarren partean ekaitzak jo edota zaparrada mardulak bota ditzakeenik. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Ah, Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Ikusitzagun orain gaurko efemerideak. 1940ko urriaren 23an, Franco eta Hitlerren arteko elkarrizketa izan zen Hendaian. Gainera, urriaren 23an ere, baina 1961ean, Andoni Zubizarreta futbol jokalari gasteiztarra jaio zen. Horretaz gain, 1977an, Kataluniako Josep Tarradellas Generalitateko lehendakaria atzerrian itzulitzen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez duela 19 urte, 2001ean, Applek bere iPod musika entzuteko tresna famatua saltzen hasi zen. Kaixo, Leire, zer modu? Ondo. Bueno, gutxi gora bera, baina ondo, bai. Bueno, zurekin hitz egin dugu, ez? Konfinamenduan zehar, gero ere ez San Ferminetan, eta momentu honetan, nolakoa da egoera? Bueno, guztiontzat bezalakoa, ez? Berriro ere, bueltatu da dirudi kontagio guzti hauek eta gauden moduan, eta guretzako egoera larriagoa da, hori, itxi dutelako ostatu eta taberna guztiak, eta ostalaritza guztia, eta orduan oso tristea, eta larria da momentua. Txarretik okerrera agian egin dugu? Bai, hori, espero genuen, baino ez horregatik, ez da, latza da.
Eta, bueno, espero dut egoera hobetzea eta 15 egun ondoren irekia ahal izatea, baino oraindik ez dakigu, ez? Nik uste ere gobernuak eta jendeak ez dakitela. Eta orduan gu ere ez. Gu orain hotelan bai gaude lanean, zeren hotelak daude irekita, eta orduan gure jatetxeak egiten duena da hoteleko bezeroei nahi badute gozaldu edo afaldu edo zerbait nahi baldin badute jartzen diete, baina bestela taberna eta ostatua itxita. Eta ulertzen dituzue neurri hauek, ala agian ez diren beharrezkoak, ez zen hau egin behar? Bueno, egia da kontagio asko daudela eta igotzen ari dela pilo bat, orduan nik ez dakit zer egin behar den. Bueno, esaten dutena da ostalaritzan bakarrik 2,3 kutsatzen direla, ez? Orduan ez dakit beharrezkoa zen hain laster, ez dakit, baina ulertzen dut nolabait ere olatu gelditu behar dugula, ez? Orduan, bueno, igual ez dago oreka handia, ez, eren gu itxita gaude eta beste batzuk ez, baina nolabait gelditu behar dugu hau. Orduan, bueno, gutxi gora bera, ez? Eta ostalariek egun hauetan egiten dituzten protestekin bat egiten duzu, ala ze pentsatzen duzu honen inguruan? Bai, bat egiten dugu, zeren ulertzen dut egoera oso latza dela guretzako eta badaudela familia asko ez dutela lanik orain eta ez dutela zer eginik, orduan bai horretan bat gaude beraiekin, ulertzen dut nolabait ere gure egoera ere ikustarazi behar dugula. Eta zuek adibidez planteatu duzue etxera janaria eramatearen eta hori bai posible dela, hori mantendu da? Bai, horretan, orain gertatu zaigu, badagola jendea etortzen dela jatetxera eta eskatzen digula janaria eramateko, eta hori bai egiten dugu ja, eta ere etxera eramateko hurrengo astean hasiko gara ere etxera bidaltzen, bai. Eta horrek zuei lan gehiago suposatzen dizue, ala beste gabe moldaketa bat izan da? Bueno, beste guztia itxita dagoenez, horrekin gutxienez zerbait egitea aldugu. Hotelean ere suposatzen dut ez, egoera honetan jende asko ez dela animatuko etortzera? Bai, hotelean batez ere enpresetara etortzen diren bezeroak dira, eta, izan dugu orain buelta, baina hiegia joan dira, eta batez ere enpresetara lanera datorren jendea, eta hori mantentzen da, zeren enpresak daude irekita, orduan beharrezkoak dira oso bezero gutxi noski, oso gutxi. Eta behin 15 egun pasatzen direnean, espero duzue guztia normalitatera itzuliko, normalitatera jaztak zen hori ez, baina... Hori gustatuko litzaidake, baina ez dakit zer egingo duten. Nik espero dut berriro ostalaritza gutxienez irekitzea. Eta adibidez, orduak mugatzen dituztenean ez, ordutegiak, halako neurriek zentzua dute? Orduak mugatzea, nik uste gauean izan daitekeela, ez dakit, ez da berdin gaueko 8 edo gaueko 12, ez dakit nola egingo duten eta zen neurri hartuko dituzten. Egia da ostalaritzan neurri asko ditugula, segurtasun neurri asko daudela, eta nik uste dut ostatuetan eta jatetxeetan ez dela hainbeste jendea kutsatzen, ez? Kutsatzen dira gehiago etxeetan, zeren etxeetan gaude igual lasaiago eta ez dugu pentsatzen eta musukoak entzen dugu, eta, ostalaritzan ere nik uste dut jendeak kontu zibiltzen dela, bai. Eta orain gainera ez mugen itxierekin ere, hotelaren aldetik behintzat horrek ere eragina izango du. Bai, hotelaren aldetik, turismora etortzen den jende guztia, ez da etortzen, hori ja bukatu zaigu, irekitzen duten arte, baina bestalde jendeak ere, nik uste dut bidaiatzeko gogoak ditugula, eta aldutenean etorriko direla. Baina noski, 15 egun hauek edo hau irauten duen bitartean, oso egoera latza eta larria pasako dugu, oso gela gutxi ditugulako. Eta nola ikusten duzu ere ingurukoen egoera? Beste ostalariena eta ez adibidez kaletik taberna guztiak itxita ikustean,
Bai, hori oso tristea da, atzo egon nintzenean hori Iruñako erdialdean eta zegoen dena itxita eta oso sensazio arraroa zen, ez? Eta guztiak gaude berdin, gutxi gora bera, hori, ia 15 egun hauek pasatzen diren eta benetan 15 egun diren, eta oso kezkatuta. Hala ere, gogotsu eta indartsu jarraitzen duzu? Bueno, noski, aurrera jarraitu beharko dugu, beraz, ez daukagu beste aukerarik, nik uste dut. Hau da ez dago gure eskutan zer egitea, zeren hau gertatu zaigu guztioi, eta egoera hau nik ulertzen dut dela oso larria eta hain berezia, ez dakit nola eta noiz bukatuko den. Orduan, aurrera jarraitzea ez dago beste aukerarik nire ustez. Eta, ez dakit, nola egiten duzu ez, mantentzeko horrela positibo? Momentu batzutan suposatzen dut ez, ere gogorra izan. Noski, oso gogorra da, eta batez ere ikusten duzenean hotela dagoela bezerorik gabe, eta horrela hutsik oso momentu gogorrak dira. Eta orduan guztiak bezala etxean eta dena saiatzen naiz aurrera egiten eta nire partetik hoberen ateratzen. Ea ez, laizter amaitzen den hau. Egin dugun azkeneko bi aldietan ere berdina esan dugu eta gero azkenean zatzen doa. Bai, orain kontan uste dut guztiak gaudela hain nekatutak eta jada bigarren aldia ez, etxera joaten garela eta orduan jendea dago triste. Goibel ikusten dut jendea eta ja nekatuta. Horrela gaude gutxi gara bera, ostalaritzan, orain gure egoera oso larria delako, baino beste gizartearen beste arlo askotan ere. Eta baduzu agian sentsazioa ostalaritza ari dela ordaintzen, ezakit, berezuen errua ez den zerbait? Bueno, alde batetik hori esan dizudana lehen, ulertzen dut hain egoera berezia izanik, neurri bereziak eta gogorrak hartu behar direla, ez? Baina bestalde ere, datu horrekin, ez? Bakarrik 2,3 kutsatzen direla tabernetan, hori irakurriz, esaten duzu, agian, hori, ari gara ordaintzen zeren, zer gertatzen da botelloiekin, ez? Kalean edaten denarekin, zer gertatzen da etxeetan nola elkartzen garen, eta nola familien artean ere kutsatzen garen. Orduan, alde batetik, baina bestalde, sentitzen naiz pizkat, hain handia da, hau, ez dakidala, gero, igual, denborarekin, atzera begiraka, esango dugu, gehiegizkoa izan da. Orain hori sentitzen dut, baina hain handia da egoera hau, ez dakidala, benetan. Bueno, behintzat ez, esan duzu, urrengo astean hasiko zaretela janaria etxera eramaten eta horrela, bueno, nolabait saiatu zarete pixkat buelta ematen, ez? Eta alternatibak bilatzen. Horrekin saiatuko gara, ia tabernan lan egiten duten pixkat, bai. Ezakit ja bukatzeko, ezakit zen mezu edo zer azpimarratuko zenukeen guzti honetatik? Nik uste dut garrantzitsuena dela jendea responsablea izatea, ez? Aurretik daukagula lan asko egiteko eta kontuz ibili beharko garela, ez? 15 egunetan irekitzen baldin badugu berrirok, denok oso kontutan izan behar dugu kontuz ibili behar garela eta neurri guztiak hartu ditugula. Baina nik batez ere gizarte guztiarentzako, ez? Ez ostatuentzako, ez nik uste dut enpresetan eta leku hauetan ez daudela kutsaketa asko, baina batez ere jendearentzat, orain kontu gehiago, kontu gehiagorekin ibili beharko garela. Mila esker, Leire berriz ere gurekin hitz egiteagatik. Mila esker. Ia horrengo aldian beste gauza bati buruz, beste egoera bati buruz hitz egiten dugun. Bai, espero dugu baiet. Bai. Mila esker. Venga, zuei. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili,
eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Javierito, zer moduz? Egunon, hementxen ostatuak itxita eta lan txiki batzuk egiten. Zuk bi ostatu dituzu, Elizondon, eta orain Nafar gobernuaren neurri hauek asko eragingo dizute, ez? Bai, egierran bai, azkenean ezkinuen espero estremontara iristea, ezkinuen hau planifikatua eta sorpresa txiki bat eta honi buelta emateko asmoakin. Eta nola emango diozu buelta honi? A ber, ezin jakin, azkenean neurri berri hauekin eta gauden denboraldian egonta ez da erresa olako negozio bat denboraldi hontan aintzin eta eramatia eta gutiago gaur egun dugun egoera honekin ez, 100% itxita. Eta justoa iruditzen zaizu alako neurri bat? Ez, zertaz nik eta baita nire gremioko bertxek ere ez dugu ikusten gu garela honen guztiaren errudunak eta nik uste ez den bidezkoa gurekin hartu duten erabaki hau hartzia. Nik uste denak kontziente garen ez dela ostalaritza izan Nafarroako kopuru kutsatu horien erruduna eta orden galdetzen dizu zure buruei eta zergatik guk ordaindu behar dugu pasatzen ari dena, ez? Ze ikusten duzu denak berdin jarraitzen duela Nafarro guztian edo leku guztietan, bai fabrikak, bai eskolak, bai merkatal gune denak, eta zertaz gu gara ateak itxi bar izan ditugun bakarrak, ze ikusten duzu denek 100 egunean egirela lanean eta gu 0an, hau da, deus, ateak itxita. Eta hori da nik iten duten galdera, eta zertaz gu gara bakarrak, nor da pertsona bat bateko gu garela kutsatu denen errudunak, ez? Orden, alde horretetik pixketzaila eta bueno, sentsazio raro bat erraten duzuna, galdera berdina zertaz gu. Gainera, ere, suposatzen dut oso desberdina izango dela, ez? Taberna bat, Iruñan izatea, ala Elizondo bezalako herri batean. Bai, ze oraiko datuen arabera, Iruña edo Iruña herria da kutsatu kopuru gehien dituen zonaldea, ez? Eta erraten duzu zertaz Elizondo edo inguruan ez Elizondo bakarrik, eta zertaz Iruñan izan barret dugu neurri berdina. Eta bertze galdera bat iten dugune da, zer gertatuko zen, Baztan, Malerreka, Bortziri aldian izango batzen kutsatu kopuru hau eta Iruñan hemengo kantitatea, ez? Horren ikusten guizko ginen ikusten dutenak eta ez Nafarro guzie. Horren zertaz ez dute Iruña edo Iruña herria itxi eta gu zabali mantendu. Baina, bueno. Bai, erabat itxi baino lehen beste neurri batzuk ere bazirenez, ordutegia, 10 arte, eta neurri hoiekin nolabait gehiago ulertzen zenituzten eta ados zineten, ala hoiekin ez da ere? A ber, pasaden astean patutako neurriak guretako bai oztopo zen, jende kopuru aldetik, 130, mai bakoitzan 6 kopurua, gaueko 10etan itxi bar izatea, bai oztopoa zen gure negozio ontako, baina, bueno, nolabait ere aintzinet iteko nik uste arnaz punto bat bazen. Orain gauza da, 100 itxita zer gertatu behar den honekin, ez? Eta nik uste neurri horiek batu zituztenetik azken neurri ontara
ez diguten alako denbora margen bat utzi kutsatu kopuruak bajatzeko edo erantzun bat kusteko, ez? Nik uste batetik bertzera sobera prezipitatu diren eta erabakia sobera agudo hartu duten. Eta zuek, erabat itxi beharreko hau, noiz jakin zenuten? Denboraz jakin zenuten, ala egun batetik bestera izan zen bihar ezin duzu ireki, bueno, bihar ez, baina ez dakit 4 egunetan ja ezin duzu ireki. Ala susmoa zenuten ez, gertatu zitekeenik halako zerbait. Komentatzen zen agian? Guk azkeneko notizia hau egun batetik bertzera hartu ginen. Ni atxaldez lanean nintzen eta lankide batek deitu zaten kusituzu notiziak eta ez, bihar ostalaritza izten dela. Patu telebista orain nahi diren baten eta justo zen txibitea izena solasten eta nola erabaki zuten, biharamuna izango zela azkeneko, ez gezurra biharamuna, ez pare bat, bizpairu egun ziren ikutu zutena, baina bai hoi telebistaz jakin ginoen. Eta enteratu zinetenetik erabat itxi duzuen arte, zer egin duzu egun horietan? Saiatu zarete agian pentsatzen, ez dakit, alternatibaren bat, edo zer egin, edo nola, ez dakit? Bai, badakit ostalaritzako elkarteak eta bilera pare bat edo entzutela saiatzeko, baina azkenean betiko ez. Erabaki hartzen duenak, erabaki hartzen du, eta ez da erraixa horrei buelta ematea. Badakit izan direla eta egunero badaudela Iruñan honen ostalaritzan aldeko manifestazioak eta baina usten denez ez da deus lortzen. Eta ze ondorio ditu herritarrentzat eta herrientzat ere ez? Zeba batean taberna guztiak itxita egoteak? Pues nik egun bat da etxi dugula ez, atzoko eguna, eta ikusten duzu herria hila dagoela. Ez dago deus. Nik uste herritarrentzat putada bat, herria hutsa, ez duzu kafe bat inon hartzeko, ez duzu deus, baina bai ikusten dute kalte handiago adibidez inguruan dauden langileentzat, ez dutela komunera noratgan, ez dutela bazkaltzeko aukerik, bakarren batek janari eramateko aukera patu du, baina nik usten dut ez dela soluzioa hori. Azkenean kanpora lanera tratzen den jendeak nonbai jamarra du. Azkenean mundu guztie berdin segitzen du lanean eta gu gara bakarrak itxi dugunak. Aurreko konfinamentu hau dena gelditu zen, dena zerbitzu minimoak zauden bakarrik lanean, orden nik uste etzen alako nabarmena, baina ontakoan eske gu gara bakarrak, ez da inorretxean gelditu. Eta bai, eta guretako ere bai zaila. Ze azkenean 15 egun dira, ez dakigunek 15 izango diren, hilabetera luzatuko den, eta olako leku batek, olako negozio batek azkenean egunerokoan gastu finko nahiko koxkorraktu ez, eta horren galdera da, eta gastu horiek norendako laguntzak, bai, solasten da laguntzak, baina etxi aurretik guk ez dugu halako informazio jaso zenbat izan barden bakoitzan dako, edo diru hori nola banatuko den, orden nik uste erabaki hau hartu aurretik, beraiek ere bai, zerbait pentsatzen altzuten ez, etxi behar du, baina alokairuak gure gain izango dira, edo zerga gure gain izango dira. Aurrekoan pasatzena, etxi eta bakoitzak arreglatu nahi duzuen bezala, bai jaso gintuen laguntza batzuk autonomo aldetik, edo langile aldetik erteak zauden, seguridad soziala pagatzen zuten, soldatak pagatzen zituzten, orain ere solastu dakute hori izango dela, baina nik usten dutena nagusi bezala ez da hori bakarra. Azkenean argia dago ura, zergak, alokairuak, basurak eta ikusten duzu denak berdin jarraitzen dela zirkulatzen ez. Orden nik bai aldekitzen dion ere gure. Eta olako indarra baldin badute negozio bat izteko ez dute indarrik gastu horiek blokeatzeko, ez? Azkenean ez da gure kulpa,
negozio bat gelditu dakutela. Bai. Eta 15 egun hauetan, zer egingo duzu? Aldena, aprobetxatu udako hilabetetan ez duten gauzak iteko, garbiketa lanak, azkenean noizbait imar dire, pues aprobetxatu orain iteko, gauzak ordenatu, eta erekitzeko egunai itxaron zerbait estatzeko. Eta itxaron ere, zea zer dioten laguntza horiei buruz eta zer gertatzen den? Bai, pixka bat informatu, eta horren gainean egon, azkenean egunak ez pasatzeko eta aldena lortzeko. Ez dakit bukatzeko ze mezurekin edo zer azpimarratu nahiko zenukeen guztiontatik? Bueno, azpimarratu, pues, alik eta buden pasatzea, banatu behar dutena, hoi bai, xuxen banatzea, bakoitzak badakielako azkenean zer den honen barnean badena ez, negozio baten barnean badena, zer den ordaindu barra, eta hoi bai, diru bat bali da, diru hoi ongi banatzea eta ez gelditzea inoren eskutan. Eta ateak erekitzen ditugun egun, pues, jakin hemen egonen garela berriz ere, gure bezeroen esperoan, eta alik eta hobekien iteko gotza. Mila esker, Javierito gurekin hitz egiteagatik eta emateagatik zuen egoeraren berri. Ez da, deus esker milezuei eta ongi izan. Bai, berdin, animo. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Iker, ze moduz? Lan pixotiken. Eta zuri nola eragiten dizu konfinamendu honek, eta tabernen itxiera honek? Honek aiton dit, azkenean eguneroko jendik egiten dugu lana, azte eta gehien bat, eta azte burudoko jatu zen, azte eta lan ongeixen bada egin, eta guain, gelditxu berazte, aiu eta ematxen, erameteko, minio ez da gauzera. Orduan orain lanean zertan zabiltza? Oain ari gara, jendire ditzen duna bokatuk egiten, eta menuren bat dira erameteko, nire itxekua bakar-bakarrekan nagile guztiak ezten daude berritu, eta hori jendire ean gara zuzeko, azkenean poligono egin gaude, eta langile pilo ezin janin nindun. Eta iruditzen zaizkizu justuak direla neurri hauek? Hori nagoetan, eta gero iruditzen amagunotan ostatu gitxi soluzionatuko edo lehenago ostatu gitxi, eta gaituztek izarreztitu, betetzen jugu, eta kutsagertak ez duten prestizki pasatzen, beste lekuten pasatzen dire, guztien den bezala, botaien, eta gainberako lekutak. Orduan, ez zirela izjustua, eta gure kasuan, ibote, Nafarroa, irunitik gotxik, realmente ongi zagoela. Orduan, besitzen banatu gaina, berako kasu, adibidez, zerbait urgentziz, zerbait modu gauzi irunta. Orduan, Gipuzkoako ospitalien egoerak, eta Gipuzkoako egoerak, aparagukin bina. Justu zenen irunira ospitalera deustako. Ja. Orduan ez zaudete konforme ez, eta ez dituzu ulertzen? Ez konforme, eta relaziontzu berrito jenditu, eta munduzi iguala pasatzen du. Gutxin inokotelai, nire eta behitiko konfinatu, eta ostatu gestu, bikaren, ostatu gezela. De hecho, ostatu dia ez bada langile gua jamla, ez da ibiltzen. Hemen, persisten eta errepretan ibiltzen jendia, herrian ez da gehiago, gure herria dago egia. Ja,
Eta gainera zuek suposatzen dut ez lehenagotik neurri guztiak beteko zenituztela. Gendik entintzen du, gendia, ikustitu goberanen, zelan abitzio, eta bertzita mesatze da, dena desinfektatzen da, dena distantzia saiakitzen mantentzen, orduan, gendik guru okupatzen, arrebes, nik dut alderantziz. Gendiak aholtzen gaitula, eta eraten dula, jodeztela logio guri iztia. Eta, orduan, 15 egun hauek zuentzat ze ondorio izango ditu? Ondorioa, handila, urte bukaera, lehenago gri ezaten da agintzi jabete hona, normalean ezaten dugu lurran eguna, ezaten dugu asteburu pixotona da pizko die mugitzen da, eta urten izan da, un frakaso jendetan mugitu, lurran egunik ez dugu, feriarik ez dugu, eta 15 gainera, ja, lehenagotik mugiztu dugu lanak, entzen bagaituzte, pues pensazo. Politizazte, eta nintzak ere eso supona dituko direla, inotak du noi, eta nola. Eta gero gabonak ere ez, ea nola zegertatzen den? Hori da, eta gero betiko incertidumbre ondotik zepasatuko den, ez nik uste amada begun bakarra ezan entziren, izan nire gehiago oso dira. Bai, uste duzu gero luzatuko dela. Bai, nik uste du, lehenago uste duen bizala, turismoa jati txiko zibutera eta pasatu den bizala, eta amada begun ezkera soluzionatu, eta paralintza txigo espiratorio bizala, eta horrekin segitzen dute. Katalunian ere bidek dute, amabiru eta gotxi egin dute, ostatu gutxilla dire. Orduan, minezute irekitzen ikusita ez dela horren kulpa. Uste dut segitzen eta iztila kontra, orduan. Nik pensatzen dut, ez dela mal egun bat presanen, eta ni bizala zelazten jendean bintzen dugala espero dut. Eta... Espero dut eskuizia, ojalá, niño. Lehen horra bestia, guain ere bauduzte. Eta egun hauetan ostalariek egin dituzten protesten inguruan, ze pentsatzen duzu, haiekin ados daude, eta bat egiten duzu? Oso baina da, mugitu behar da, eta gu dentro gabe gara ospatu restauranta hundi bat kontutzen, gero martxan hastian, leheneko ekin dugu, dugu relativamente salida bat geixo, nik usun herriko ostatuak eta ostatu txikiak, ez que benditzen dira biak ez du sartu nahi, restaurantean bertan jendiak nahi dugu zamarrak terrazan kanpoan ja, tomedere barrun ontzatu, orduan txikila dena, eskitxo barki ostatu txiki, normal kejatzea, Iruñako aldezarriko ostatu txiki gehiena, bentua dire itxua. Itxuak ekonomikamente, itxuak gero irekitzuko orduan aukero izan dira dugu, ja dire gaten barruan ezingo dela, kutsa kanpoan, zu tergaza hormizu baina, eta gaina, hemen, dizkitu antaluzen bizala, baina dugu zina ero, kanpo terrazan ez dauzu idor zerbait. Así que, guzitari irekitzera. Eta zure iritziz zer egin beharko litzateke egoera honen aurrean? Pues igualko que efectivo duazen, irudi gehiena dira hartzeko jendia juntatzela jariak etxetan, orduan jendia kontentziatu, ostatuak ireki alegeta neurrio segituz, eta igual hartzeko kontaren da, ez eskezak nik ez ditu zaila, eta ez dakile inorrez eginen problema, minio, ostatu bezkidela dituzten erikin. Egin dagoen goletak, haitu behina ondita gure gara guazen, porque hemen ez kibu ikusten hori da ez botellonik, nire kasoko ez ditu garrilla. Ahorra pare eskoletan, batek positibo emanezkero, agulo kutsatzen da, eta hemen familia eta juntatzen nire, minio, ez da hori pasatzen. Aditu duzu gero, irunen festa bat ilegala bertzin ez da bide, pues igual hori dentzera, nio, claro. Aiz ez zen, neki bat, nio, claro, manu, zatios, editore da pixo, bastante gehiago. Eta bukatzeko ezakit ze mezu azpimarratuko zenuke? Azpimarratu betik, hemen desizio gatzen dira bulego atetikan irunitikan, eta ez da entera leku bakotxiko realitatea eta zona bakotxiko realitatea nola den. Guri adibidez, Nafarroa ikia, ez dugu kokalukin Gipuzkoatik ezintatia torre, Irunen ezintatia joan eta bai tuterara, ardela logikoa, errua gotxon kristo joaten gara erreiki, problemera nimutan,
Mire, si no joan Irunera, erosketak egiko, Irungo jendia, klientela hemengoa, bastante Irune gintzen ere. Eta, gure realitatea lotuko delegatuko Gipuzkoari, Iruneri bino. Eta hori, ikusten dute goitikan defizioa nafarro dutiko eta denak igualez, eta denak berri. Honeko eta txarriko, hemen irakazidan egon herri behain emakuro eta logiko delantzen erreportuna konfinatu, hemen hori zorotzeko aparati. Ezin duzuna da, nafarro ezako hainen anintzen batian, patatu behenatzen lehenetik, non estesitio beran izkin guzita. Hori gartzen dutela, horiek Iruñetik eta Iruñe inguruen ikusten dutela, eta ez dute, hemen ezki gabe, nafarro guztia ezki dago, bera iztela, hori ikusten duen beti. Hori gartzen justela, lekuko barrio. Orduan kontutan hartu beharko zuten ez, Nafarroa oso anitza eta desberdina dela. Bai, eta bera izateaz, honeko eta txarreko, guen uste badela kontuan, eskeste igual ezanen Iruñe herria edo sakana ere ez. Bizimodu pentia da, ikigu dire sakana ingurua, bastan eta bortiria, bastanen dire herriak berretik izan herriak hori konfinatu da txuzu, ezi, deltia, desonotia, hori, tendela una tabla zabelantan, fuera. Mila esker Iker gurekin hitz egiteagatik, tarte bat eskaintzeagatik. Hitz emateatik eta zuteko balio. Hurrengora arte. Eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso! Arratsaldeon bai. Hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain, bukatzeko musika on saioarekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta asteburu ona pasa.
Ongietorri musika on saiora. Gaurkoan, Txantreako eta Egilorreko lagunak ditugu gurekin protagonista, eta momentu honetan gainontzeko kideekin nahiko geldirik badabiltza ere, aurrera begira indarrez datoz. Zuekin, Arekan. Xabi naiz, Txantreakoa, 19 urte ditut eta Arekan taldean tromboia jotzen dut. Opa, ni Josu naiz, Egilorren bizi naiz, Arekan taldean baxua jotzen dut eta 25 urte ditut. Bueno, berez talde hau sortu zen 2018ko uda maieran hasi ginen entzaiatzen, baina aurretik izan zuten, gaur ez dauden kideak izan zuten beste talde bat, eta hortik sortu zen pixka bat, ez? Beste talde horretan zeuden kide batzuk zituztela berriz ere, gogoak zituztela berriz ere beste talde bat osatzeko, eta beste talde bat sortu zuten 2018ko udan. Hala ere, gaur egun beste zenbait kide aldatu dira, ez? Baina hasieran ez nengoen taldean, hasi que hori utzi zuenean basularia sartu nintzen ni. Duela urte bat edo. Bai, duela urte bat orain. Eta hori orain taldean 6 pertsona gara. Basu jole bat dela Josu, trompeta Jon Irisarri, baina Madrilen ikasten duela, gitarran Jon Sesma ere Madrilen dagoela ikasten aurten, abeslari bezala Gorka, Leonen dagoela, eta gero bateria jolea Guilo, orain dagoela bere etxean konfinatuta, eta ni tromboia Xabi. Eta izen hori, nolatan? Badakizu izenaren historioa edo... Bai, izena pixkat egin nahi genuen kritikaren bat edo, eta Arekan esan nahi duena da en la cuneta gazteleraz, eta pixka bat hori kritikatzeko zenbat hildako dauden oraindik jakin gabe edo aurkitu gabe, eta hori horregatik ere logoan ikusten baduzue dago irudi bat, eta irudi hori Ezkabako gotorlekoa da goitik ikusita. Eta nola definituko zenukete zuen taldea estiloari dagokionez eta beste ezaugarriari ere dagokionez? Estiloari dagokionez, egia esan da ez dakit oso zehazturik dugun, ze diskan abestiak badituzte giro oso desberdinak, baina egiten dugun musika estiloa gutxi gora izango zen ska eta rock pixka bat. Eta, kontatu diguzuenaz gain, zeg izan da taldearen bilakaeraz ezagutzen duzuena zuek? Hasieratik gaur egun arte ze bilakaera izan du? Egia esan da, bilakaera gutxi. Ze, hori, hasi ginen entzaiatzen 2018ko udan amaieran, eta bai egin genituela hor, ez dakit, urrengo udara arte bai entxeguak eta hori, eta berez prestatu genituen diskan ditugun abestiak. Baina gero lehenengo kontzertua izan zela hemen Txokogorrin izan zen iazko udan, abuztuaren 8an edo horrelako zerbait,
eta diskaren aurkezpena irailean. Bueno, bihar egiten duela urte bat. Eta geroztik ez du gehiagi jo. Bai genituela udan programatutak 6-7 kontzertu gehiago, baina diska atera genuenetik izan ditugu 4 kontzertu edo. Bai, ni sartu nintzenetik, bai, egin ditut 4 edo 5 kontzertu, así que bilagera hori izan da. Baita egin dugu kantu berri batzuk, baina... Orain COVID-arekin eta hori ez gara asko elkartu ere. Moztu zaigu gauza pixka bat. Zein eragina izan du egoera honek zuen taldearen gan? Gure taldearen gan, utzi dugu iaia entxaiatzeari hori. Egon ginela 4 hilabetez etxean, eta gero ateratzean batzuk oporretan, beste batzuk konfinatuta, eta orain kurtso hasierarekin 2 joan direla Madrilera, beste bat Leonera, eta orduan nahiko zaila dugu. Bai beste taldeek ez bezala ez dugu gauza berririk egin. Beraz, datorren udan edo kurtso amaitzen denean posible dugun zerbait egitea. Eta zuen abestietan, ze gairi buruz aritzen zarete, ze gai jorratzen dituzue, konta egun zer pixkatxe bat. Bueno, jorratzen ditugu gai desberdinak. Abesti batzuk dira agian pixkat zenbait kritika eginez, eta beste batzuk izan daitezke gehiago juergarako edo. Normalean, adidez badugu gure abesti gehien entzuten dena edo, izan zen lagunei eskainia edo, eta horregatik ere bideoklipan gure kuadriakoak agertzen dira, eta gero baita niretzako oso berezia den beste bat da Gora musika, ze honetan parte hartzen dute Streetwise taldeko Adri eta Horti, nire lagunak ere direla, gure lagunak baina, eta hori, pixkat horrela. Eta lehen diska horren sorkuntza prozesutik zego horatzen duzue, nola zena barmenduko zenukete? Zerbeza ugari, eta hori ezakit. Nola egin genituen abestiak eta hori, pixkat gehienak egin zituela gitar joleak, berak eramaten zituen akorde asko eta gauzaia pentsatuta eta askotan ere haizeak pentsatuta edo melodiak eta bar. Beste abesti batzuk ere abeslariak eta gero basu joleak bai bizi zen bere munduan, baina berak egiten zuen berea eta berak grabatu zuen berea, ez ere esan gabe. Eta hori, abestien sorkuntzan ere goten ginen gitar joleak, Jon eta Biok erantzen ginen uda horretan goizero, bere etxean, milaka zerbeza eta gutxinaka egin genituen. Baina, bueno. Eta zein talderen eragina izan duzuela esango zenukete? Agian galdera pertsonalagoa da, baina zuen kasuan adibidez? Bai. Zein erreferente izan dituzue? Hombre, talde bezala ez dakit, eske agian gara perfil oso ezberdinak, ez? Ze nik uste hasiera batean haien ideia, izan zuten taldearen derekin bat etorriz, haien ideia eska egitea eta eska eta reggae eta horrelako musika egitea zen. Baina, bueno, niri esan zidatenean, ni naiz un punki de puta madre eta ez, baina niri gustatzen zaidan musika ez da, eska ere, baina agian pixka bat gehiago ez dakit. Hoi musika eta rock musika eta horregatik daude pixka nahazturik. Baina, talde bezala agian erreferente eskalariak eta talde horiek, baina, bueno, pixka mezkla. Bai, ni hemen sartzean gustatu zitzaidan hori, diska pasatu zidaten entzuteko, ea gustatzen zitzaidan ni hemen basua jotzeko, eta gustatu zitzaidan hori zela pixkat mezkla baditu kantu mota asko, eta hori gustatu zitzaidan, mezkla eta hori, ongi. Eta egin duzue hori kolaborazioaren bat, nahi patu duzu, baina baduzue proiekturen bat, beste kolaborazioaren bat egiteko, edo beste talderen batekin elkarrekin sortzeko? Momentuz, elkarrekin sortzeko gauza berririk ez. Diskan bai daudela, daude kolaborazioak Streetwiseekin abesti batean, beste batean ere Sofocaus taldearekin, eta hori, baina momentuz orain gaude geldirik. Ze bai, daude kanpoan ikasten eta egora ikusita eta hori, momentu ezer gutxi. Eta COVID-aren kontua apur bat alde batera utzita, nola ikusten duzu Nafarroan estena? Nik uste azken urteetan indarra hartzen ari duela, ez? Ze,
argi dago eta talde gehiago daudela eta talde on gehiago daudela ere. Eta nire ustez nahiko potente dago estena, hori bai, orain COVID egoerarekin, pues, ezin izan dituzte milaka diska aurkeztu, edo pues, ez dakit, erdoilen kasuan bazutela aurkezpen kontzertua martxoan, eta agian ez dute egingo ja, edo 2 urte beranduago, edo ez dakigu. Baina oso potente, bai, jode daude talde berri asko, eta gainera estilo oso desberdinekoak, edo burutik bezalako taldeak, pues, direla, ez dakit, innovadores edo akordei batekin edo nahiko arraroa dena, eta nik uste oso fuerte dagoela. Eta musika egin izan duzu benetan, zerk inspiratu zaitue, zerk ematen dizue elikagaia? Josu, zerk ematen diguen... Kanturik egin. Ez nik ez ditut kanturik egin. Ja, ez dakit. Bueno, ez bakarrik sortzerakoan, baizik eta jotzerakoan ere, kontzertuetan adibidez. Kontzertuetan? Zerekin disfrutatzen duzu gehien? Juergarekin. Kontzertuetako juergarekin. Bai, ondoko eta kontzertuaren bitartean ere, eta bai, ez dakit. Edo, bueno, pasaren udan bai izan gaituela zenbait kontzertu, eta hori, kontzertu guztietan egin genuen juerga, kontzertu eta gero, eta astean zehar gainera, así que hori, bai. Eta baduzu entsaio lokala, nola moldatzen zarete entsaiatzeko? Pues, entsaio lokala badugu, baina aste honetan hartuko erabakia usteko, badugu Streetwise taldearekin, konpartitzen dugula, baina, pues, egoera da dena, daude 3 taldekide kanpoan ikasten, eta hemen bakarrik 3, eta ez dugu izango entsaio kontinu, astean zer ez dugu entsaiatuko. Beraz, erabaki dugu usteaz, ez da dirurik sartzen eta soilik ateratzen da sala hori ordaintzeko eta ez dugu diru gehiagirik orain. Beraz, erabaki dugu udara arte ustea eta udan berriz ere denak bueltatzean eta entsaiatzen hasi bergarenan berriz sala bat hartzea. Eta hortik aurrera baduze proiekturen bat, zerbait gelditu dena pendiente? Kantuak bat zeuden erdi eginak. Bai, genituen ideia batzuk, baina ez dugu ezer finkaturik. Nola. Ideia dira horiek, kimalik, Ez, abesti batzuk bai genituela hasitak, erdi hasitak edo ideia batzuk, baina momentuz ez dugu ezer gehiago pentsatu. Urte oso bat dugu pentsatzeko eta udan berriz ere gogor emateko. Eta izan duzuen ibilbidetxo horretan, egon da bizipen bereziren bat, anekdotaren bat gurekin konpartitu nahi duzuena? Pues ez dakit, anekdota asko dira, baina... Nik beti oroitzen dut, abidez egon ginela uda amaieran, iaz. Nik uste jotzen Otxagi ondoan, Esparza, Salazar, edo... Hor jotzen jaietan, eta izan zen lokura. Leku berezia da hori. Bai, hori, herrian zeudela, ez dakit, 20 pertsona edo, 2 kontzertu, aurreko taldea, ez dakit nortzuk ziren, ez ziren Iruñakoak, baina unos punkis, eta gero joan ginen gu jotzera, eta hori, jotzen genuen, gaueko lauetan edo, joan ginarela taldekideak, eta etorri ziren baita lagun batzuk, Streetwiseko Adri, Urti eta Ibon, eta beste lagun bat. Eta hori, ordu horietan jotzea ez da oso gomendagarria, iritsi ginen, eta bat botaka hor, bestea lagun bat lokartu zela kontzertuan estenatokian gainean, bestea... hori bizipenak oroitzeko eta barre batzuk botatzeko bai. Eta hori. Oso ondo. Eta zerbait gehiago konpartitu nahiko zenukete, taldearen inguruan? Ez, nik ez. Ez, astu zaigu komentatzea konfinamenduan geudenean egin genuen Uzta Nafarra, egin zuten Iruñako talde horiek. Batzuk elkartu ginen eta bakoitza egiten zuen beste talde baten bertsioa. Eta hori azken aldian egin dugun nabarmengarriena. Bai, hori ere polita iruditu zitzaigun hori Iruñako talde askorekin ere harreman bat egiteko edo interesgarria eta nik uste ideia bezala oso ongi zegoela bai harremanak egiteko baita Iruñako hori estena indartzeko edo.
edo ikustarazteko. Bai, are gehiago igual momentu honetan ere inoiz baino beharrezkoagoa delako hori edo elkarbabes hori sortzea. Bai, hori esan duguna, gure kasuan gaudela dirurik gabe utzi behar izan dugu lokala, beste kasu batzuetan daude grabatutako diska batekin oraindik eskuan eta etxean 500 kopia saldu gabe, besteek diska aurkeztu gabe oraindik, 11 bideoklip ordaintzeko eta ez dago dirurik, eta hori. Orduan bai, nik uste orain babesa dela beharrezkoa. Eta zentzu horretan, gure ikuslei gozatuko litzaizueke mezuren bat bidaltzea edo zerbait aldarrikatu alizatea baldintza horiei edo egoera horri dagokionez? Bueno, bai antolatzen hasi izan diren kontzertuetara edo animatzera. Bai, badakigu arraroa dela ez, kontzertu bat ikustea aholki batean eserita, baina, bueno, gaur egungo gora dela eta gutxienez babes hori ematea taldei, ez? Ze eskertzen da ere, ez dakit, dantzatzeko musika izan da ere, eserita ikustea edo. Edo holtza gainean egonda ikustea gola jendea babesa ematen. Ze azken finean ikuste kontzertu hauek izaten ari dira gehiago simbolikoagoak edo pixka hortik ateratzeko. Bai, talde batzuen kasuan, igual, estiloa zein den kontutan hartuta, igual bai, esan izan dutela dela esklusiboagoa, edo bai, badituela ere bere alde honak, ez? Aforo mugaren asuntoa, edo beste espazio batzuetan elkartzearena, beste aukera batzuk ere ireki dituela zenbait talderentzako, baina, bueno, ia gehiena mugak izaten ari direla. Bai, hori, nik uste goera honek kalte handiak harri digula talde guzti hori, baina aldi berean aukera bat izaten ari da, ez? Proiektu ezberdinak eta berriak edo egiteko, eta estilo berriak hausnartzeko eta horietan sartzeko, eta beraz, hau amaitzean zer nolako gauzak egin dituzten talde guztiek eta zer proiektu berri dauden martxan eta hori. Bueno, eskerrik asko bikote, gurekin elkartzeagatik, eta, espero dugu hemendik dena gora joatea, eta, laster elkar ikustea kontzerturen batetan. Bai, mila esker zuei, ere. Mila esker zuei, bai. Asko dira elkarrekin pasa ditugunak, une batzuk alaiak besteak ilunak, baina gorde nahi ditut momentu kutxunak, gure oroitzapenik onenen bildumak, altxorrik handiena baitira lagunak. Baina gorde nahi ditut momentu kutxunak, gure oroitzapenik onenen bildumak, altxorrik handiena baitira lagunak.
Borrokak bidean batu gintuenetik, beti taldean sentitu naiz eta bakarrik.